hasi da partida. Aimar Olaizolak luze atera lehenbiziko sakea, bolea ederki erantzun dio Martínez de Irujok. Óscar Lasa. Atzelariak. Elkarri bizkarra erakusteko aleginetan. Sotaman osartu da Irujo, pozatu gabe. Aimar. Moztu. Gancho orain. Bolea Andalasa. Bizi hasi dira. Txokora Aimarrek. Lasa. Erki. Baztertuz gainera, Ruben Belokik eraman, Irujo. Ezkerrez, ongi atzeratu du. Eutsi Rubenek. Aimarrak bien tartera moztu eta tanto. Bien zatere etzen pilota ona. Ongi moztutakoa izan da horixe zen helburua, bien tartera moztea. Boti boleo Lasak, eraman. Ireki Aimarrek oso ongi, eta tanto. Bie dau. Aimarrek, bere ezker miresgarriaz, begira nola ireki duen. Bizi gainera. Irujoren bolea, indartsua, oso. Moztu. Atzera Aimarrek. Beloki. Aimar botez. Eskuinez orain. Oso atzera. Lasa, ongi eskar. Etzen ere bat osatua izango da. Urrututik sartu da eskuin boleaz Martínez de Irujo eta txapa bera joan zaio. Laikuta jartzen dik, bolea, lau saketa, lau boleaz da ondo kendu eta zartak ondik eman ez. Oso bizi. Jeitsi Belokik. Ruben. Pilota ederra. Erdi botekoa bikaine bai, eman ezko egarki juten dut, egarki biltzen dut. Da jokatzen usteuna. Erasoan Irujo. Ezkerrez. Egarki atzeratu orain. Eskuinkada ederra. Baztertu gainera, Rubenek eraman ordea. Aukera ordu Irujo, txokora. Haze tantoa jokatu duen. Ikusgarria.
ikusgarria Martinez de Irujok azken 3 pilotakadetan erakutsi duena. Luze, eraman Belokik, ez du asmatu Irujok, txokora, bolea eskaisa izan da, Lasarentzat komeriak, eraman Oskarrek, Belokirentzat aukerako pilota, 3 terditik atzera, Lasaren bolea berriz ere ederra, hau da marmarra dagoena, hau da pilota gozea, hau da giroa. Irujo. Txokora. Txartzat eman du epaileak. 4-1. Suerte pixka bat izan du horra Aimarrek. Txokoan utzi nahi izan du. Ezker Ormaio eta Ormabiko moduko bat irten zaio. Eta Irujo oso behartuta iritsi da bigarrenean izango zen bai. Justu, baina ala ematen dit. 4-1, erresto bikaina Oskarrek. Erasoan Irujo. Jeitsi Belokik. Aimar Bila. Gantxoa. Eraman Irujo. Keinu. Ez du behar bezala aprobetxatu Belokik. Baina nahikoa izan da. Atzera etorri eta jartzeko adina hasti izan du Martinez de Irujok. Ongi eramateko moduan izango zela zirudien, baina ez du behar bezala jo gero. Luzegi. Aimarren bigarren sakea askoz laburrago, botiboleo erantzun dio Irujok berak, eta gero Aimarren gantzoa ederra. 6-1. 5 tanturen aldea, alde haundi xamarra dagoeneko. Berriz ere boleaz erantzun, Aimarren gantzoa, iritsi Irujo, txokoan utzian da Lasa, jaso gainera, eta Aimarrek orain honetan txapapera. Haze defensa egin duten orain honetan Urdinek. Lehen bizikoan garbi, eta Lasa txapapean zegoela, eta Irujo berriz nora jo etzekiela. Goizutarrak zer egingo eta ez du asmatu. Erantzun bikaina Aimarrek sakeari eman diona. Beloki. Kanporado hori eskuan katiatuta edo geratu zaio Etxarriarrari. 7-2. Aimarren sakea gurutzatua. Eraman Lasak, Aimarrentzat aukera. Papera joan zaio. Hiru eta 7. Atera du Irujok. Sake bizia eta tanto. Ezker Ormara joan baino lehen jotzeko moduan izan da. Burlatako atzelari handia. Baina erantzuterik ez. 4-7. Laburragoa, gaizkoa hori ere eraman Rubenek, eta barruan Beriala iruditu zait. Garbi nahi. Atzera Irujok. Rubenek eraman. Keinu Lasa. Urrutira Torrori. Eraman Rubenek irriste eginda ere jaso. Bien tartera orain Irujok. Keinu Lasa.
Ezker sotamanoa Irujo. Oskar ere ongi, Ba, ikusten de jokun daula, Bai, bi urdin gatzet iziaztek, markailun oain momentu zirutan toatzetik, baina ikusten dek jokun daela. Eta beste oso konfiantza hondik inda ikusteana Ruben Belokidek, Zabalera joa, Irujo, geraman Aimarrek, bolea ez da ongi jotakoa izan, keinu Aimarrek ongi. Lasak boleaz, eraman. Belokiren eskuinkada ederra, zoragarria. Eraman Oskarrek, bilado Aimar. Jaso Irujo, txokoan utzi. Hori ez, baina ze tantoa eskaini duten. Zoragarria, 8-4 ikustekoa izan da. Aimarrek eskua altxa egin du ezpada, baina jotzerako nik uste altxa duela. Atzera Rubene. Irujoren sotamanoa. Aimar erasoan. Erraz Irujo. Beloki. Kanpora. Oskar Lasak badaki partidaren kakoetako bat hor egon litekeela. Ruben Belokiri lana ezkerrez eginarazten baldin badiote. Ez diote eroso jokatzen utziko eta ezkerrez ez du eskuinez bezala hausten. Eta partida ez doa ikaragarria. Galdutako pilotak ere batzuk izan direlako, baina erritmo handian eta edo alako giroarekin. Giro bultzatuta, alako marmarra zen frontoien eta tanto bizik eta bai, baina bizi jokatzen da azkar jokatzen galtzen errezago izatek eta gaur pixka egin pasatzen daidek. Pelota batzuk galdizkio, baina partidu politeziak. Atzera Belokik, eutsi Lasak. Erki Ruben Beloki, azte eskuinkada. Eraman Oskar Lasak, nolabait. Aimarrek ere errebotean sartu nahi du pilota. Oskarrek eraman botigoleak. Belokik ere oso urrutira. Berriz ere botigoleak jaso Oskarrek. Batzu egeman, besteak eraman. Ez du meritu makala Oskarrek ere, hori ere kanpora. Eta eskuzart hauen ikuste gehien bat Oskarrentza direla. Postura naturala du, baina eraman egin behar dira horiek horrela. Da nola eraman gaina, erreztasun ikera garrekin, haze defensa erakutzen da, pelota gante bai, diken izan. Beloki serio, indartsu hau ere, eta erantzunik ez du izan. 7-8. Sakez, bi sartu dizkio Irujo Rubeni. Hirugarrenaren bila doa. Atzera Lasak, laburrantzian geratu da. Pilotak denenak onak, Josean? Bai, hau azpeko pelota, azpeko pelota egin pelota, Irujo eta Lasanat hau, beste pelota desberdin, baina oso naturala eta oso pelota ona. Irujoren eskuinka da. Gantzoa baina urrutitik eta horra Aimarrek.
Erraz. Berak ere urrutu samar hartu du, gaizki. Moztu Irujok. Ruben Beloki. Aimarrentzat aukerakoa, lehenbiziko kuadroan. Jaso Oskarrek. Kantxo ederra, eraman Irujok. Bolea txikitzera, Jaso Oskarrek. Hau da tantoa. Beloki. Erki Ruben. Erki Oskarrek. Haze zartakoa. Oso ongi Oskar. Erra zainera. Bi atzelari oso ondo, Ikaragarri jokatzen. Errebote induri da. Ruben askoz gehiago jotzen, gozatzen, pelota ikeragarri izaten aditu Rubenenak. Baina Oskar defensa ikeragarri erakusten, Txokoan gaizki Aimarrek. Irujok ere ez du gurutzatu. Bolea txapara! Hortxe zegoen tantoa. Ongi jotakoa izan da, baina txapara joan zaio. Ez da berdinketarik 9-7 aurretik dira. Gorriak, Olaizolaren sakea. Orain ere bikain erantzun dio sake horri bolea Irujok. Eta Rubenek hau eman beharra. Hau ez du gozatu. Irujok bai. Eta gaiztoa jarri. Ongi Ruben. Bolea luzea. Ezker sotan latza orain. Ruben. Hau da. Freskotasuna. Rubenena. Eta Oskar erki eusten. Oso ongi, ezkerrez. Ongi, Beloki ere. Aimarrek ere atzera. Oskar lehertu nahi dute. Kontu zerdian jota, baina 9 terdira. Olaizola. Ezker zeharra. Bolea. Gero eta konfiantza gehiago du. Bolea zere. Irujok. Txokora. Jaso Aimarrek. Kanpora. Olaizolaen eskuinkada hori. Gaizki joa. 8 eta 9. Luze atera du. Eraman Rubenek, bila Irujo. Zoragarria. Erdigantxo, erdibolea, alako nahasi bat. Era bat bihurritu. Baina era bat bihurritu, ezkutatu. Sakea dau, ezker hormatik irten zaio Rubeni. Osta eraman du. Ez du behar bezala ireki Irujok. Beloki. Kanporadori. Hau ere. Olago ikusitako ematen di behar handi pare sartzeala. Aukera honak gutxi izaten dizkik. Olako bat ikuste jokoen esaten zertako sartzea, baina bate baherriz bare sartu, baina pelota asko kentzen ziok lasai.
Bolea Irujo. Lasak ez du gozatu, ies egindakoa, baina gainean izan da Irujoren ezkerra irea, Beloki. Erki Rubena. Oskarrek eraman, gantxoa osona, jaso Irujo. Hau ere errebote ingurura atorba, lekua badu Oskarrek. Molea indartsua, oso. Irujo. Bola. Amarna. Lehenago erabaki dute. Olaizola bigarrenak eta Rubenek aurreko tantoa egin dutenean Urdinen pilotarekin segitzea. Eta Urdinak ere gustora daude pilota honekin eta Atano amairugarrenak bete-betean asmatu du, orain arte ikusitakoaren arabera eta bereziki pilota honekin. Guri ere ona iruditzen zaigu eta pilotariak dena gustora daude. Beloki. Otamanoa, ies egindakoa. Eraman Lasak. Ongi Oskar. Geisteko ongi pentsatu beharra dago. Iztu gozatu Rubenek. Irujo bai. Oso ongi Lasak. Kenduz. Aimar. Fresko, baztertu gainera, jaso Rubenek. Bilagoa Irujo, txokoan eta bera jodu pilotak. Aurreko ormaren ondoan zen, goxo uzten hasi da. Eta aurreko ormatik bueltan, bera jodu zangoan. Mugimendu azkarrak harinak ditu mutil honek, baina hor pilota harinago. Baina orain ere, bederatzi terdian berak baztertu, Ruben Belokik Lasak baino hogei pilotaka da gehiago dara matza. Eta hori horreatik, hogei gehiago alde handia dago, Eta agintzen Ruben Bea idek. Eta Irujok Olaizolak baino 18 gehiago. Bai, urrutit sartzelako, bai boleaz, ezker gantxoz, botea, jokun asko sartzen nahi dalako. Aimar aukeran gutxi gizartzen nahi dek, Ni gaur Rubenekin asko gozatzen nahi nauk, Hiru pelota baizki aldutako, baina askotan ondo jokatu bat dizu ertitxatzen galtzen ditu. Baina pelota gada izugarri jotzen nahi dek. Eta Aimar erdi ezkutuan, Aimarrek patxada galtzea gutxitan gertatu ditu, baina hasieran bagik, bizpairu pilota normalean galtzen ez dituena. Suerte txarra izan dik eta pixkeati zain ikusten dik. Arrizkorik inorreztu. Irujoren zartakoa, errebotera zioana, Beloki geraman ezin, amaikana.
23. tanto ere jokoan. Ruben Beloki. Goleaz Irujo, atzera Aimarrek. Ongi eusten, lasa. Bizkarra erakusten dio Rubenek, asko igotzen ari delako, baina zoragarri eusten, etxarriko atzelaria. Aimar, bost eterditik. Ezkerra ire indartsua, jaso Aimarrek. Gaizki jodu Irujo. Bere oso urrutitik, baina Ze pelota kendu jondak. Pelota oso biurri eta gaizto, baina pelota asko aizaio kentzena Oskarrei. Lan zipin asko kentzen aizaio, eta bain gontan ez duen galtzeko pelota, baina tanto izan dut. Galtzeko ez zuen, baina behartu egindik, eh? Pizka eta sartu egintzaio pelota. Ba, Jaun Andreok 6 eta 1 eta 7 eta 2 atzetik joan dira, gero 9 10 eta 11 jartzea lortu dute, eta orain lehen biziko aldiz aurretik dira Juan Martínez de Irujo eta Oskar Lasa. Sake oso indartsua eta tanto. Gainera sakatzailea baita. Ruben Belokiri sakera male handi honi, dagoeneko 3 sartu dizkio. Oan didu egorri. Didu eta marre unin. Didu tanto urdini joa hortxe bilikoek. Atzokoa gogoan oraindik gainera. Pasat dago aztuta hotek. Kontatzeko bai. Ez egipa. Batzuk ez. Ez egipa. Juan Espanitzobe esantziak batek eta ura oraindik horatuko. Bien tartera ongi Irujo eta kanpo. Ea da orain zer gertatzen den. 14 eta 11 aurretik dira Juan Martínez de Irujo eta Oskar Lasa. Eta ea artekariek zer dioten. Bueno, lehen da bizi behintzat, etenaldia gorriek eskatua. Norbait kezkatzen hasi da. Nik uste Salvador Bergara izan dela hor etenaldi eskatu duena. Horrelako momentu dira gainera, etenaldi eskatzekoak. Baina Aimarrek aholku beharrik ez du edo bere alakantxara alde egin du behintzat. Atera du Irujok, eraman Belokik, bila doa Irujo, txokora, jaso Aimarrek. Ezkerrez jarri behar izan du azkenean. Ongi Ruben Beloki. Kantxo bikaina eta kanto 12. gorrientzat. Aspalditxoan horrelakorik egin gabe zegoen Goizuetako aztia. Hau ederra izan da, oso ongi markatua. Begira. Bizi eta arrastoak bilatuz. Olaizola. Gainean da, eta zabalera egin du, baina Aimar
Erne egonda. Ireki Irujok, urrutitik. Sotamanoa gozatu gabe, baina bizi eraman Beloki. Oskar. Zabaletik, Bildu Rubena. Sotora oso ongi. Azte ritmo jartzen da, ezker eskubia idez boleaz, Sotamanoz. Gozatu gabea, eraman Irujok ongi. Olaiz, hola orain erasoan. Golea luzea. Ez da guztara geratu Irujo golea horrekin. Ongi, Oskar, oso ongi. Beloki, azez hartako berriz ere. Ruben, lauterditik, ongi atzeratu. Oskar Lasak eutxi. Aimar hori baino gehiago galtzen ari da. Galdutakoak 5 baditu dagoeneko. 6 egin eta 5 galdu ditu. 5etik bat garbia, zabalera joan zaion ura. Beste 4ak erasoan galdu ditu. Eta nik uste denak ezkerra aireak izan direla. Eta eskubize bai pare bat, Kaltsa bizi, aurretire bestea bai. Baina gaur pentsatzak, lehengo ni aleikitzin galdu eta Aimar beha 5 galdutako gaizkik eta Belokik beste lau. Gaizki ez ditu jokatzen, nehetzat ondo, Beloki oso ondo jokatzen da idek, Aimar hasieran hor pelota batzu galdu izkit, pixka izkutatu da ikusten dik, pixka dikaraz, baina gauzen nola ateatzen izaten dek, ondo jokatzen, baina suerte ipare, pelota dezente galtzen da ditu, normala baina gehiago galtzen da ditu. Eta bakoitzaren maila kontutan hartuta, hauek dena izaugateko maila harri-garria, baina behar da apalen ari dena Aimar bera. Bai. Eta Rubenek txapelketa hasi zenetik hautsi beharrik eta orain Juan Irujo izan da, Juan Martínez de Irujo aukera onak galdu duena. Eta esateran indoan Rubenek goi mailako aurrelari honekin jokatuta, austera joan beharrik eta partidaren zama bere gain hartu beharrik eta ere ez duela izan orain arte, baina gaur bai. Gaur bai. Galantak ematen ari da. Dena ematera joandakoan gehiago galtzea ere normala izaten da. Eta bete-beteko partida jokatzen ari dira. 100 gorri diote orain artekariek. Luze, ez da pasarik, eraman Lasak. Ez du gozatu Rubene. Erki Irujo, Atzera burlatarrak. Eraman Irujo, ez da sartu Aimar, ez du sartzerik izan. Erki Irujo. Bakoitza bere lekura pasatu nahi, baina Ruben eguztenez. Aimar, sartu nahiko dua. Eta Oskarrek ezin. Ikusten zen, Aimarrek sartu nahi zuen. Oskar Lasan lekuzkanpo harrapatuta. Bere sarean harrapatu nahi zuen. Ez zaio nahi orduko etorri aukera, baina azkenean harrapatu du. Ezin hor azkena alegin hori egin ezin, makurtu ezin. 14 eta 15. Kantu bakar batera jarri dira Olaizola bigarrena eta Ruben Beloki.
Atzera Beloki. Beharra pelota gara. Eta lasak nola eraman. Gantxoa ona, Irujo geraman. Bolea txikitzera, jaso Oskarrek. Zoragarri, Aire zongi Juan Irujo. Olaizola, beste gantxo bat, Irujo berak jaso, hau da defensa. Atzera, hemen dator Irujo botez saiatu behar, eraman hori ere. Zer da hau ordea. Moztu. Eraman Oskarrek. Biak aurrera. Rubenek atzera, hemen dator Irujo. Jaso hori ere erraz gainera. Erori egintzaio Aimarrek sartu ezin. Hau da jokatu beharra. Jokatu beharra. Oiakitan dago. Barruan hori ere. Oioi pordi ateratzeko tantoa da. Irujo geraman. Oskar Lasahor erdi galdurik. Ongi ezker sotamano jendearen marmarra eta eskuzartak. Pilota gaiztoa. Bostoen pilotaka da oraintxe. Atzera Aimarrek. Beloki. Ez du ondo jo. Oskarren gai. Erki etxarriko zelaria. Gainean da. Irujo bien tartera oso ongi. Jaso Rubenek. Ze tanto dau. Oskarren eskuinka da. Bizi-bizia. Ez da berriketarik. 2 minututik aurrera doa tantoa. Nolako 2 minutu. Ongi Ruben. Atzera Olaizola, gerti, oso bizi berak ere. Jaso Oskarrek, nola gainera. Bostera ekarri du, Goi mailako tantoa. Aimarri labur geratu zaio. Iru minututik ora. 73 pilotaka da. Gantxoa, ongi Irujo. Orain bera Gantxoa, ongi Aimar. Leher eginda behar dute ba. Azte pasara hartzen ariko den Oskar Lasa bereziki. Olaizola. Eraman Oskarrek. Atzera Olaizolak. Lehertu egin nahi dute. Larri, Leher egin da. Irujo, lekuzkanpo baina oso ongi. Erki, erraz gainera. Txaloa berriz ere jendeak. Oso ongi Irujo. Sartu beharra dauka. Aztertu gintzaio Aimarri, barruan da. Oskar. Ongi etxia. Tanto azkenean egingo balute zer izango litzateke. Beti defentsan eta defentsan. Atzera Rubenek, gazte zartako eman dion. Oskarren jaso horrea. Berriz ere atzera. 100. pilotaka da izan da hori, Oskarren hori. Ruben eman eta eman.
Olaizola. Gantxo ederra eta tanto zoragarria izan da. Ikaragarria. Ni uste txapelketa guztiko tantoa izan dela. Onak asko jokatu gotuen da, hau ezin honik, hau ezin kompletoik. Ikaragarria, fronto ibizu ez dutik, Pilotalegua zutik. Ikaragarria izan da. Oskar Lasa eta Juan Martínez de Irujo aukira. Hortxe eseri dira denak batera. Leher egin da. Denak nekatuta. Gehien Oskar. Eta hau kantoaren amaiera. Aimarren ezker gantxoa begira. Zoragarria. Goitik behera, edarra. 15 nahi, Jaun Andreo. 571 pilotaka da daramatzate. Ea zer gertatzen den. Datozen tantoetan. Irujo Sotamano. Txokoan. Jaso Aimarrek. Keinu. Lasak atzera, hemen dator beroki. Eraman duene. Horreztu. Behar bezala jokatu Irujok. Eta hor txokon utzi duen pelota hobe. Ez da gobeto guzteik, eta gero Aimarrek amandunare bai, merit ikeragarrikoa. Bik jokaldi ondo inda eta pelota harrigarri amandik. Defentsan eta erasoan denean dira biak apartak. Gora, Oskar Lasak, gora! 16 eta 15. Azken zati honetan gauza zirraragarriak ikusten ari gara. Eta Aimar Olaizolaren tantoa azkeneko hau ere. Kexatzen ari da Irujo. Kanpoan izan dela dio. Aimarrei berriz ez, barruan izan dela. Ja. Barruan ez dakipaz esan. Barru aldetik ematen dit. Ez dakipaz erresan. Arrasko ez zote, ez dakipa, Horein kanpoan ere ikusten dut. Baina ez dago garbi esateri behintzat. Beste gantxo bat Aimarrek. Irujok ez du gozatu. Hirugarren errepikapen hau izan da. Honena. Haze pelota amandu, Brueno. Atzera Irujo, hau ez da asko zerrexagoa. Hori ere eraman ordea Rubenek. Zer da hau? Ongi bihurritu Irujo, geutxi Aimarrek. Ruben Beloki. Eundoko lana egiten ari da burlatarra. Atzera Indarsu. Eutxi Oskarrek. Aimar dena alde du. Ireki, ongi Irujo eta gaiztoa jarri. Gaizkior, Arro. Eraman Lasa. Gustu baina eraman. Ireki Aimarrek, jaso Irujo. Gora. 16 eta 17. Duten guztia ematen ari dira pilotariak. Batzuk besteak baino nekatuago. Oskarrek hemendik aurrerako tantoak erreserbako gasolinarekin jokatu behartuko ditu eta azken txampa luz eta gogor egingo zaio, baina gutxi faltadekia. Kasta gogorreko mutila da.
Gorriek gaur irabazten baldin badute, eurek jokatuko dute, oraindik ez dakigu noren aurka. Binakako final nagusia Urdinek irabazten baldin badute, datorren asteko 3. partidak erabakiko du dena. 16 eta 17, eraman Rubenek. Irujok ez du behar bezala jo pilota hori, Rubenen aukera. Honek ere ez du gozatu. Olaizola, boste terditik. Irujoren ezkerra idea, indartsua oso. Orain ere bere lekutik atera indu. Eramateko modukoa zenala ere, baina bere lekutik atera indu orain ere. Nik ez daginu, baina nunbaiten badu indarra Motilonek. Lauko arrastoan zituen orain ere oinak. Eta begira ematen baina, eman egizu eta bizi bitzen di pelota. Arritzeko nun bizire. Pilatu intzaio planan. Aimarrek, ala ere ez duen eramateko hau baina. Azken aukera emango dizuegu lehiaketan parte hartzeko. Deitu edo bidali mezua, 17 Jaun Andreok, sakea Irujok. Berriz aurretik jartzeko asmotan Urdinak. Atera du Irujok eraman Rubenek. Bien tartera, ezkerpaleta gehiegirekin. Beloki, jeitsi honek ere. Eutsi Oskarrek. Olaizolak txokora. Irujok ireki. Gero defensa ikera barri emitidenek, beti zatu atakea eta eman itidola baina. Hori tanto egiten ez dut erreza, Hor defensa txokone, bikaine, eskubizo bai, eta gero kantxan hankarinek eta beti ondo jarrita, Nik uste Aimar pizkiat okilduta daula, Hasieran ondo hasiek, suerte txarra izan dira, eta jokun oso gutxi hartzen nahi dek, Partiduko pizu dizio, Rubeno justen nahi dek. Tantoa bukatzean, emango dizuetatu bat, pilotaka dena, eta harrizeko da, Ruben Belotik gara, pilota erraza galdenu, 18 eta 17 aurretik dira Martinez de Irujo eta Lasa 3. Eta ea gure lankideek pilotaka den datua eskaintzeko modurik duten, denera ea partidako horra doa. 671 pilotaka da daramatzate, erritmo bizi-bizian, eta begira. Olaizolak 129, Martinez de Irujo 162. Horrek esan nahi du, 33 pilotaka da gehiago daramatzala, aurrelari batek besteak baino, eta hori alde handia da. Eta Ruben Belokik pelotaka dago Joizkik askotan erakutsi bizkarra eta ematen dik agindun behar dukela eta Lasa izan behar dukela pelotaka gehiena jo behar dukena, baina bi urdinen artean dagoen aldea pilotakadetan oso ekikia. Martinez de Irujok 162 eta Lasak 11 gehiago. Egindakoak Olaizolak 9, Irujok 6 galdutakoak, Olaizolak 6, Irujok 5. Berriz ere elkarren aurka jokatuta gutxitan izango da. Datu hori, Irujok
gutxiago galdu Olaizolak baino. Gaur ere ez dakit, partida bukaeran iraungo duen horre, baina oraingoz bai. Beloki goi eraman du sakea, orain Sotamano jaso, atzera Oskarrek ederki. Irujo. Horrere handia eman dio, aukera hor du orain. Eskuentala bizia. Jaso Belokik. Aurrera joateko ez zuen txarra. Gero ezkertzearra ona ala ere. Bien tartera oso ongi, Rubenek ezin. Aurrera joateko pilota zuen aurreko ura. Botez jarri da, ala ere. Ezkertzearra oso polita izan da. Eta gero bien tartera ere. Denetik tanto ontanen, denetik. Zartago galantak jo, pelota ezker eskui ondo muitu. Eta gebatzenen, pelotaka hau bikain izan dek, ezkerrez iriki unoi, Nagoen bihin tartea moztu. Atera du Irujo, sakea da, eraman Rubenek. Eta ze aukera galdu duen Iberoko aurrelaria, ikaragarrizko aukera galdu du. Hoi bezala gozatu izan balu, berriz ere bederatzira edo joko zuen. Baina huts handia egin du hor. Aurreko tantoan hainbeste gauza on eginda gero, azkenengo honetan ikaragarrizko oparia. Bolea Irujo zen asak eraman bate ditu lasak. Bakarren bat eraman aldo. Bai, eraman dizkipen oso gutxi, Oskarrek gaizkilo ies egindakoa eraman. Olaizolak, bolea ona. Lasa. Oso handi Oskar. Ez du behar bezala gurutzatu. Eta komeriak Lasarentzat. Ongi Oskar. Beloki, haze pilota duen. Ezkerparet askorekin jo du. Oskarrek ezkerparetan jarri. Irujori ere baztertu egin zaio. Orain Aimar Kexu, Irujo gurutzatu egin delako, eta egia da, gurutzatu dela. Inu gehiagezin. Sartu edo utzi, baina dietako bat garbi. Gainean da hori ere, atzera Aimarrek ez nahi bezain atzera. Eitzi orain, hortantoa sartzea kostako zaio. Atzera Rubenek, oraindik ere fresko burlatarra. Olaizola. Bien tartera ederki. Jaso Irujo, eta aurrera doa. Gantxoa. Eraman ordea Irujo.
orain berriz Aimarrek traba pixka bat Irujori. Nahi gabe egindako gauzak. Hau ere benetako tantoa doa bai. 3 minutu eta 60 pilotaka da. Barruan Olaizola. Haze pilota eraman duen Oskar, Bien tartera oso ongi, Irujok sartu beharra zeukan. Ez beretzat pilota ona zelako, baina sartu beharra zeukan. Da haze tanto jokatu dena, Tanto ikaragarri hau ere. Da ondo jokatutakoa, aukera ondikin, pelotaka bikainekin. Eta bikaine. Ederra izan da, Oskarrek lurretik eraman duen hau ere meritu handiak izan dituen pilotaka da. Oain bintartea hor, Aimarrek. Oso ongi Aimar. Martinez Irujo berriz, egindakoak 7, galdutakoak beste horren beste. Baina datuetan azaltzen ezten, estadistiketan azaltzen ezten beste datu bat badago. Sakez 3 egin dituela azaltzen da, baina Aimarren zenbat sak eraman dituen, hori ez da azaltzen eta horrek ere badu bere balioa. Zenbat pelota txarreka sartu da, zenbat joku kendu dion launei eta hori denak. Aimar Olaizola, bien tartera, lasak eskatu eta eraman, beloki, ona dua. Frontis herriko pilotaka da, ederra, ongi Oskar. Txokora Aimarrek, eraman Irujo, gantxoa, hori ezin, 9:19, zoragarria izan da. Aimarria lehengo nebaita gaur ebait txokon oso gutxi utzidik, partidunia aurreneko utzidik eta ze pelotate iritsian, Ze hanka duzten. Ikusten guztiak, ze hanka, ze pelota iritsian. Harria. Eta guain atzea berriz, iritsiz dugu, Erortzen ari zela, jo du eta zaila zen biotzea, baina horra iritsi egin behartzen, Azken 3 tantoak gorriek egin dituzte horri esker aurretik dira. Eraman Oskarrek barruan. Beloki. Irujoren bolea. Txokora. Ongi Aimar. Erki Oskar. Aztertuz. Irujo katzerak ongi. Jaso Rubenek. Uts. Gainean eta tanto. Utsarekin tanto. Baina berdin balio duena. Hogeina. Baina dena erabakitzeko oraindik. Sake beldurgarria izan da hau, baina Belokik gustura ikusi du. 7tik atzera egin duela punpa. Irujoren bigarren sakea da, 3 tanto egin ditu sakez, laugarrenaren bila doa. Laburrago indartsu baina gurutzatu gabe eraman Rubenek.
Gantxoa, ongi Aimar. Txarraek, eraman, ez zeo gaur peloti txarraek. Oskarrentzat. 800 pilotaka da. Haze partidu iten nahi da Oskar, Denak ondo. Haze partida egiten ari diren, denak ere. Laurak asko jokatzen. Goi mailako partida ikusten ari gara. Oskarri labur geratu zaio, Aimarren aukera, Gantxoa ona, Irujo geraman, bolea, hor da Oskar. Olaizola. Buelta eskatzen ari da, jo egin du Aimar bera. Epaileak elkarrekin hitz egitera doaz. Eta buelta eman dute. Irujo sotamano jotzera zioan. Eta Aimar bera jo du. Epaileak elkarrekin hitz egin dute. Eta hori erabaki dute. Zer iruditzen zain, Josean? Ematen diru ikutu diola. Hoi aurrelgo tantotan pasabazun zer zuen izango baino goina gauze geiztu. Eta bakik nervio. Eta orain 21 eta 20. 21 eta 20. Juan Martínez de Irujo. Besoari heltzen dio orain. Hori errebote inguruan denean pilota, besoa luza egin eta kolpea tiratzera zoazenean errebotea jotzea bezalako xea da. Besoa indar guztiz libratzera zoazela parean zerbait. Aimarren etzin esperota, nire txekipa. Gu baraien olako zeak ez zituen buelta ematen. Baina oain errezago ematei buelta eta Irujoren azken sakea izan da, Belokik erantzun dio. Ruben. Gainean da, justu, atzera Aimarre. Aimarren aukera ez da sartu. Irujo bai. Hau ez da ikaratzen. Eraman Oskarrain nolabait, Beloki indartsu atzera. Hainbeste pilota jota gero, fresko da Ruen. Atzera Aimarrek ere. Eutsi Oskarrek. Belokiren eskuin gaba ikaragarria. Boti goleo erraz Oskarrek, bestela baino errezago. Ez da pilota txarri gaur Oskarrentzat. Harrigarrie. Olaizola. Rubenek ez du osatu, Irujok atzera. Eutsi burlatarrak. Irujo bostet erditik, ongi. Ezkerra ireak. Antxe da Ruben. Minututik aurrera doa, tanto hau ere. Eraman Oskarrek, Aimar bila. Ez da basartu horrere. Atzera Rubenek. Eraman Oskarrek. Zer da hau, Aimar horre ez da sartu. Eta Irujok bizkarra erranaz erakusten dira. Gantxo orain.
Lasa. Ongi, Oskar. Ongi beloki. Azte tensioa dagoenean. Minututik aurrera kanpoa. Rubenek atzera. Aimar. Ez du sartu nahi. Gantxo Aimarrek. Atzera Irujo. Rubenek jaso. Irujoren gantxo orain. Eraman Aimarrek. Villado Aimar. Hau tantoa. Dau partidu. Arri, aspaldi ez ikusi nikola partidu. Atzera Rubenek. 4 minutu pasatu dira. 78 pilotaka da. Eraman Oskarrek. Aztertu gainera. Irujo. Zazpira etorrita. Bederatzien pilotaka da. Eraman Rubenek, hemen da berriz ere Irujo. Zazpiraino etorrita. Eta berriz ere zazpian jarri eta baztertu gainera. Sotamano orain. Gainean da. Irujo berriz ere atzera. Gaiztoa. Rubenek, Eraman. Irujo. Bien tartera ongi moztua. Aimarrek jaso. Keinu. Oskarri sartu egin zaio, jaso Aimarrek. Zer da Oskarrek? Eraman hori ere. Irujo bere jaso, Aimar atzera. Gozatu gabe, gantxoa. Belokin jaso. Traba egin dio. Irujori Oskarrek atzera, zer da? Jaso Aimarrek. Irujoren bolea. Ongi Ruben, baina kanpora doa. 22-20. Juan Martínez de Irujo eta Oskar Lasa lortu dute garaipena. Jaun Andreok, 11 gauza ikusi ditugu, baina alakorik ez da ikusi dute. Josan ikaragarria izan dut. Hala izatek, emozioa partidun bukaera, atzeneko tantoa partidu, lau pelotari jokatuena, batik bat Irujok eta Lasak esan ginen, beak dena ondo inberko zuela, tenik uste, ikeragarrizko partidu jokatuela bi.